etorri gamer ontxira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 6. denboradiko 20. atalera, Gamerauntzia badakizue Euskal Bideojokazaleen komunitatea, eta danera 156. atalera iritsi ga, astero Gamerauntzaren Twitch kanalean, astelenetan, 5:00 aurrera, eta horren ostean, naiz irratian, FM-tik, astearte gauetan entzuteko aukera izango duzue. Bukatzeko, zela ez, gure saioak e-books pertu, eta bestela antzerako plataformetan ikusi zein entzuteko aukera izango zue, eta badakizue, guri buruzko edozein informazio, gamerauntzia.eus webgunean entzuteko aukera badaukazue eta badaukagu. Eta bertan parte hartzeko taldiei buruzko informazioa dago. Neu Damian Madina Baitia naiz, eta nerekin dare Lander Onzueta eta Aritzo Driosola, haupa zuek. Haupa, hartzaldeon. Hartzaldeon, bai. Eta, bueno, zemo ez doia astea, badakigu gero eta poliki gero eta joku gehiago hasiko gala izaten, ez? Oin euki dugun lehorte txiki horren ostian, beti gabonen ostian izaten dan hori, eta ia urtia potente inginuan zerrenda batzuk, ez? Esperotako jokuena eta oin hasi dira poliki notizia batzuk onak eta beste batzuk txarrak agertzen. Bai. Eta ematen dugu Xbox dela esan dugun gabonetako paroi txiki honetatik lehenena esnatzen gaituna, ez? Gero itzen godeu, segolaz aurketu zitun, baina, bueno, lehenengo pausa manduna bentsat. Bai, eta tartien behuki dugu beste zer edo zer jokatzeko. Neuk adibidez, asteburu honetan No Rest for the Wicked proiot lehenengoz, Moon Studiosen joku barriz da, hori sagan sortzaileen joku barriz da. Eta temporatxo dara aia, aurretiazko sarbidien erdi galdute, baina pasadan hastien, ostegunien, kooperatiborako eguneraketa handibet kaleratu bien, eta horretaz aparte, asteburuen doan probetako aukeriz kaini bien. Orduen ordutxu batzuk sartu etxatez, nahiko berezitxu iruditzu bat, oso Souls-like estiloko da, espero neban baino bastante gehiago. Eta estetika oso berezizegaz, nahiko proposamen berezitxugaz, arrapen jozte, Gero egon dire gozatzuk eiatezenak horren beste guzte, ordekoz artisautza dalako baliabidien kudeak eta elementu nahiko nabarrena, nahiko potentiek, eta justo horren alde ez toztie horren beste arrape, baina bai estetikiek, historizoak, munduen, ikuspegizek zelan jokatzen dan, nahiko guztiat erokorrien, eta gogotxu ikusteko zelan jarraitzen daben aurretiazko sarbide honek, eta 1.0 bertxinoak zerkatzen duzkun. Bueno, komentario bat, ez? Justo zure albistean, ez? Ikusten dan trailerioan, bai egartzen da pixkate Souls-like gauzatxo hori, bentsate horre konbatian azten dienean, eta ez naiz eta izan bizta berdina eta hola, ez da, pentsatzen, moten dau parri batzuk eta holako gauzatzu darela, ez? Eta gero beste komentario bat, ikusi dut ontxe, ez? Zenba bali daben, eta egia esan, 140 deskontu batekin, 24 eurotan dago, ez? 40 euro, eta early access baten dako, ez dakit, estilontako itxaja pixka garestitxo, baina igual, ja bagare, ez? 2026 beste rollo baten, ez dakit zela ikusten dozuen, o benetan dan A3 doble bat, edo zer. Niri, presizo aldetik edat horren garestiz iruditzen orokorrien, Aurretezko sarbide garestizo batzuk ikusi zen duguz, egizinan, orduen olako joku baten alde edat horren besterako iruditzen, baina ez da A3 bez esango nekenik, Gizau da A2 bat horrebiliko da. Baina, azkenien estudizo badeko bere pedigritxu ez, badeko bere izena, eta orduen hortik tiretzeko suposatzeot erabilgarri zengo dela horrentzat. Presizo txue, igual beste batzuk baino garestitxo jarri, eta listo. Honik, aprobetsatzen den, Lander, esan dezun gauza aterekiko, krafteoan asunto horrekiko, jada ematen du jolas ia guzti izartu hartzaiela mekanika hori, eta nik jolas askotan ia alperrikakoa ikusten dut. Eta aurregoan kontoratz pentsatzen ditzen, Elden Ringen abilela, krafteoan errezeta pila badaude, zenbat egin honitun, gehienez fletxak egin honitun. Bai, nire bardin, nire lan ibiltzen az. Eta egize da, No Rest for the Wicked badeko zela beste elementu batzuk, badibidez
dauelako herri edo hiri nagusi bet, apur gainbeheran dauela, eta hori konpontzeko eta baliabide horrek biltzen bai gara, gero eraikinek konpontu leikez, gure etxie atondu eta txukundu leike, badeko solako guzak, baina nire orokorrien, baliabidek biltzen dibiltzie, denpora guztizen, karramarroan, karramarro berari, bere okelataten, gero hori sukaldatzen ibiltzeko da horian aiate guztan, behinta barrero, objetu berberak lortzen, errezeta berberak lortzen, horrekatxe dagoeta da, baina, bueno, hori kendute, eta igual, online mekanika batzuk be alboratute, orokorren asko guztiat, batez be estetik aldetik, historizo aldetik, ikaragarri zitu ditxote. Bai. Eta zeok ere txatean ipintzen du bera ire, ez zaiola gustatzen kraftan asunto hau ez bada beharrezkoa dan zerbait. Adiz, survival jolas baten ulertu ezakegu krafteoaren asunto hau, ze, enparde, bizitzaren imitazio hori behar dezu zerbait harrapatu, kozinatu, jateko. Edo Witcher giruk ez zegoen itxen horren gaizki, ez? Ez dakit pozioen kontu hori, gainera gero behin egindakoan simplifikatu bezala itxe zeban, eta batez bezailtasun pixkatekin jolazten bazingan, erabilgarri zezan, oso. Nolako gauzatxoak... Oso. Osa, nahiko eskara zabalaz egon, pozioan eta bat edo bi egingo nitun, eta beste guztiak ez nitun erabiltzen. Nik begiratzen hori, Baki jokoa zeltasuna ondian pasatu hori izateko oso garrantzitsua ziala, pozioan guzti hori matea. Zeltasun normal batean guztiz prescindiblea zen. Ja, baina egia da, bazukala ez, bere efektua ez, segun zeinen kontra jokatze zinuan, begiratu da zinuan, etxaien informazioa, eta begiratu zein izerke egite zotzan mingeien, eta olako elementuak erabili, eta, ez da egit, interesgarria zen. Baina hori, etzan oso astuna egiten ere ustez, bez? Behin zeukasunian pozioak eta gero itxezingan hobekuntza bat, baina hobekuntza hori ja zuzenian aplikatzen zen. Ja, etzan, hortik aurrera ja ezingan berriz egin behar hori. Bueno, albisteak daudeta, ze irutzen zaizu azte magea? Bota. Albisteak! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, pasadan astean Xboxen developer directa izan genuen. Bertan, nik uste ez dakit ezan da zauden, baina mundu guztiak espero zituen 3 bideojokoen. Hau da, alde batetik Fable, beste alde batetik Beast of Reincarnation, eta azkenik Forza Horizonen 3 geratzeak elkartu zituzten, ekitaldi honetarako. Eta, bueno, pixkat ekarri zituzten, jokoen hainbat jokarretasun eta xehetasunak publikoa erakusteko. Eta gero, gainera, sorpresa bat izan genuen, gero aipatuko duguna, Kiln jolasa bezala. Hortaz, lehengotik azten gera, azki ezaguna dana Xboxeko ekosisteman, baina urte asko ganazkiena jolasi jaso gabe, Fable, udazkenean jasoko dugu, bai Xbox Series PC gailuetarako, eta PlayStationerako bai, PlayStation posterako ere bai, baina hau pixkat, aurre lehenengo egunetik egongo da jokatzeko. Hortaz, generazio berriako konsola gehi PC-an, udazkenean izango dugu. Lehenengo jokarretasun bideoa erakutsi zuten, hainbat baitare garapen prozesuko garatzaileek hitz egiten dutena, eta, bueno, nik uste jolas hauetan garrantzitsua dan bezala, bat zentratzen dutela bideo honetan, nola askatasun hori izango dezun, ez? Nik uste aurreko Fablenean garrantzitsua zela askatasun hori, gauza onak, gauza txarra egitea eta horren arabera alako karma sistema zegola, eta baita ere beste ezaugarria zela aurreko Fableen zela haurtzarotik azten zinela, abentura, eta gure pertsonaia bere bizitza osoan ezautuko daula, ez? Haurtzarotik hasi eta gure pertsonaia ahazten doa, eta horrela historian zehar aurrera dijoa. Eta noski, esan duten bezala, aurrekoetan bezala, gure erabakiek, elkarrezketek eta bar, zebat izango dute, ondoriak izango dituzte historioaren etorrian. Jarraituko dugu erresuma berdinean, albi honen
aurrekoetan bezala, eta, beti bezala, ez? Fantasiasko mundu handia, irekia, esan dugun bezala, gauza pila bat, interakzio asko NPC-ekin, eta bar. Eta ero, nik uste, saga honei, toki berezion ematen diona da, ez? Umore puntu hori, kudeak eta atein beharko dugu, beira, justu hitziten egin aleno errekurtzuena, baina, hemen egongo da parte hori, ikusi beharko dugu, aber ondo implementatzen duten, ze igual, hemen ja zentzu pixar izan dezake, eta ero bakizute, etxe bat erosi, bertan, ezkondu, familia izan, eta bar, baina betire, jolasaren muñoa, hori, RPG eta esplorazio parte hori delarik. Hortaz, nik ikusi zenetik behintzat oso itxura hona hartu nion, erakusten dutena behintzat oso interesgarria. Eta nik uste txikitatik, txikitatiko gaztetatik Fableekin ibilitan egon esperientzia hori, gustatuko zaidala berriz errepikatzea, gero igual ikusi eruko, jolasan nola ateratzen da, baina berriz Fableek zerbait berezia zaukan, naiz eta RPG asko izan, bera oso berezia zen. Ez da, onena ez naiz atrebitzen ezaten, RPG onena, nire ustez ez, baina zerbait uniko egiten zuna zaukan. Bere garaian nik uste dute apurtzaia zala. Ni bele lehengora ebilin itzan, The Lost Chapters, karo, nire Xboxaren eukan. Eta azkenean egiten zen bersin hori pixkat hobetuta, eta hor oso gustora ebilin itzan, batez ere hori progresio hori zu komentatzen zinena, ez, txikitatik, eta gero lortzia, ez dakit, hainbeste ikusten dien gauza, beste joku batzutan, baina momentu aretan niri bentsat neko sorpresa inzostan, eta gero, zeuzkan, ez, momentu humoretsuak, bereziak, puzletsuak bezala, eta niri asko gustatzen jatan. Eta gero pena, Fable 2 ez nebala probatzeko aukerarik izan, eta hiruari be, karo, pixkate lagata ez notzan heldu ez dakite zuek 2 eta 3an ibili izaten. Nire lehenengoan ibilintzen bakarrik. Azkenin PC-era aldu zan bakarra ez, gero Hori da. Xboxen nago dezirela, baina ez. Nik uste tamen, kontuten hartziko izango dela, garatzai aldaketi, ez da? Kasu honetan Playground Games da estudioa, Lionheadek, ez dugu, ez? Peter Molinex eta ez da jarraitzuko negaz. Orduen ia zelan aldaketa hori. Baina, bentseta aurkezpena oso politxo orokorrian, jokuena, jokuek berak itxura hona deko, grafikoki mekanikak nahiko landuek, zanjuek edeko zela moten dugu. Baina bai nabarmendu bier da, Xboxen formatu hau aurkezpena nazek, gorrota garri zedan orokorrian, nik uste dut, kalte da nahi txendotxola, ez ikustie, garatzaiek gidoi irakurtzen argi eta garbi, txiste, ez, kutretxuek eitzen, behin da barriro, bai, Fableen ardatza humori da, eta joku barruen espero tondo eruan da egoti, baina garatzaiek horren inguruen, ez, txistiek eitzen egoti, txantxak eitzen egoti, eta taldi berien, ez, gogai karrize bilakatzie, gogai bilakatzie joku ebera, puntu batzuk entzen dutxos, ez, gero seguru nahi ikusi ezkero gameplays gordine edo jolastu ezkero desberdin izango gala, baina, ostras, nik uste dute min nahiko intxola horrek aurkezpenari. Bai, nik jolasa ikustea nator ikustea garatzaien egunerokotasun eta umore habilitatea. Ulertuko nuke, ateratzen mazuk gameplayan alako beti ez. E-iruan egiten da bezun bezala, Xbox direkta bauka, hau zan, Baina, ateratzen baituzu trailerrak aparte, eta gero igual, garatzaile mundu hori gustatzen zaion jendeantzat alako bideo pixkat extendituago bat, zabalago bat, gauzak azaltzen dituna, ulertu ezaket. Baina ez da zuzenean sartu jende gehienari. Niri garatzaien ikuste guztia da, gauzi dauela horren gidoi dute dana, horren skripti eta dana, eta faltxue da, eta azkenien, nik hau ikuskot bidizoa gameplay jokuena, eta listo, bestenak barren duzte. Zingo balitz benetan, garatzaiek asaltzen, modu dinamikoa baten, organikoa hauen, benetan euren sentipenak, eurek zelan da bizen, joku garatzen, baina azke, hau dena superpresteta, superfaltxue da, eta barren duzte azken finean. Baina, ikusi zanaz behintzat, nahi gustatu zitzaidan, itxura hona dukala zan daiteke, eta gero Playgroundena, Playgroundek azkenet egia da jolas mota honetako jolasik ez dutela egin, ze dedikatu izan dira Forza egiten dutena dira, ez? Lander, Forza ara egitona. Hora izan, bai. Jolako oso moto ezberdina da,
Baina, bueno, egia da Forza Horizonak ondo egin izan dituztela, eta lortzen duten ondo egite hori eramatea beste genero batera, eta beste saga oso potente batera. Notizia pozgarra izango litzak inondik, Ba, bueno, lehenengo jolasa hori izan zen, Fable, udazkena aterako dana, eta bigarrengoa beti konpainia bat, beti Nintendori lotuta egon dana, baina nik uste orain pauso handi bat nahi dula eraman, ze azken finean Game Freak Studioaz ari gara hitz egiten. Beak bere garaian ezagutzen genuen GR Project ezagutu genuen, bertan Emma eta Ko ditu protagonistak, Emma alako neskato bat uste dala, eta bestalde Ko da alako txakurra edo otzua, ez dakit pietatik zer ditu. Eta, bueno, behaien alako RPG aventura bat izango dela badirudi. Egia da... Hori, ezaguala aritz, aipatu behar da, Gear Project zala proiektu izena aspaldikoa, baina Beast of Reincarnation, izenagaz Hori. ezagutzen dugule bideojoku ebera. Baina bai, zuten juzune, Ko hause otzoa, ez dakit zer da, baina aurkezten dabe malefaktu moduen. Ez laulako kutsatuta dauzen animalizek edo ez dakit zer izan berez. Eskerrik asko Lander izena ezateati, ze beti azten zaizkit jolasan izena ezatea. Eta, bueno, pixat ikusi dugunez alako RPG bat, bi protagonistak irabilita dueluak enal izango ditugu. Ematen du gainera bi pertsonen arteko kombinazioak engo ditula jolasak. Hau da ez da izango solamente txakurra horti irabile bere kasaka eta listo. Edo borraketan desartzen dela, bezik eta kombinazioiek enbeharko ditugu. Gero azken aldian, ez dakit, Soulsak ekarri duten, edo Sekiro eta hauek modara, baina kontraerasoak izango ditugu, desbideratzeak eta bar. Gero magiak ere izango ditugu, baita ere, borroketan. Eta ero, borrokak izango dira, nahiz eta RPG-a izan denbora errealekoak, baina baukate alako elementu denbora gelditze bat, eta bertan menu bat ateratzen dena, esan daiteke adibiz Final Fantasy zazpiaren azkenengo berregiteetan ikusi dugun estilora. Hori pixkat aldatuko guna, ez dala izango Souls-like bat bezala denbora realeko borroka eta ja, baina ez dala izango turnozkako borrokaren on denbora nahizun guztia aukazuna. Denbora gelditze o makaltze horrekin aukera izango du. Game Freakeko esan diguten ez jolasa ez da atzo hasitako jolasa, baizik eta ja 6 urte da mazkite produkzio prozestuan. Eta, nik uste garrantzitsua ez, beti esan duten bezala ziren lotu izan dugu Game Freak beti Nintendori, baina kasu honetan jolas hau, Beast of Reincarnation, aziratean Nintendoren Switch bira ez da etorriko, izan ere PC, PlayStation Bost eta Xbox Seriesera etorriko da. Beraz, ez dakit Game Freak inoiz ikusietan holako jolas importante bat, baki jolas txikiak indauzkala, Pokemonetatik aratago diana, baina jolas importante batekin Nintendotik kanpora einduna. Baina, jolasak itxura ona dauka, nebildur pixat emateia garatzaiek ikusita bestetan errendimenduz da nola bilian, baina, itxura aldetik, eta hori albo batera uzten badeu, rendimenduak, gero ikusi harko du bateratzen denean baina, jolasak nahiko itxura polita dauka. Artistikoki eta bizualki asko oso ondo sartzen den jolas bada da. Bai, bertan aurkezpenen bekuz esan errendimendu arazo deko zela, baina, nik pentzen adiot, ondino denpori falte da, errendimendu edo finzezio lanak garapenan azkenengo pausoa dira, horren ikusko dugu, baina bai, arregarrizea ez, Game Freak bai izen da, beste joku txikiza batzuk eitzen, Tembo, Debas Elefant eta alakoak garatu izen deuz Pokemonetik kanpo, baina hau da benetan, salto handize jauzi handi beti moten daben, lehenengo biderra ez, olako joku bateaz. Eta, nahiko erakartze duzte, gero badauz elementu batzuk hori igual atxera bota destinak edo, baina orokorrien Sekiro estiloko borroka horrek, oso ikusgarrizek, kombo, parri, akrobasisekaz eta bar, azkenin nire estiloa ere, nire rolloa dira, eta girotxiek be nahiko interesgartzen moten du, osak, zelan datorren, nolako, azkenin moten dugu Sekiro, Nier, Final Fantasy zazpi, horretan arteko naste badala, Monster Hunter apur bet esan daik, baina oso ondo.
Nahi, mugimendutan eta zenbait alako estetikatan nigar automata gogoratu zi. Bai. Ba, neri honek gemufiku izango dala. Konpainiako jokoan neri ekartzen duz burura asko Horizon, ez? Horizonen berrinterpretazio bat edo ez da gitan hori, ez? Alako natura eta bizitza basatia, baina ez, mundu distopiko, ero utopiko baten, baina etorkizuneko mundu baten, ez? Gaur egungo aztarna eta igual opari txungoekin, ez? Azkenean kontaminazio hori be, Euskal Honundik etorriko dan. Eta ez dakit, karri goz burura, Horizonen roioa, alde batetik. Bai, ez duzun bezala, ez Itxura fantasioso honi. mundu hori, eta ero zientzia fikzio puntu hori ere baukaz, ikusi ditugu meka robotak, beraz, bauka puntu hori bai, egia esan. Ba, bueno, itxura ona, jolas hau, ez dute datarik eta eman, beraz, adi jarraitu beharko deu, noiz ateratzen duten. Eta, ba, pixkat urrengo jolazta, sorpresa izan zena Kiln, Double Fine garatzeien eskuti datorrena. Ba, pixkat gerturatzen da, ez dakit, jolaz atseginak puntu bateraino, ez dira hain lasaia jolazteko atsegin bat hainbete, baina bai, politasun hori dauka, family friendly jolasa izan daitekena, eta gainera multijokalarira bideratuta dagoen jolasa, ez? Azken finean, lau laguneko esatutako bitaldek elkarren aurkengo dute borroka, alako partidaneko frenetikoak itxuna ematen du, traileretik bintzat izango dela. Bertan, eta nik ulertu eten ez, traileretik, pitxarrak egin izango ditugu, gizute, tornua, buztinakin egiteko izaten dian horietan, geure forma eman ahal izango diogu pitxarrak izango diogu gure protagonistak. Aritz. Bai? Ze azkenean, Kiln, ez? Izena bera da, labea. Hori da. Bai, Kiln izatean normalean, pitxar hauek buztinezkoak egiten dianak, sartzen dituzunak lehortu eta kuratzera. Hortaz, horti ator jolasen izena, bai. Esan dugu bezala, borka joitzan aurretik pitxar forma eman berko diogu. Ez dakitena ze puntuetan haino, forma batek edo besteak gure pertsonaren ezaugarrietan nola afektatuko du. Bai, bantzan ez, sormen prozesu horretan, hori, forma desberdinek emon da, tamaina desberdinekaz, pitxerran ez, gure pertsonaizen ezaugarrizek, indarguniek eta alguniek aldatzen doaz. Eta bueno, hor komentetan zen, batez be mekanika nagusi bet, dala, gure helburu izango da, beste taldien Kiln edo labe hori itzaltzi guregaz, ez? Orduen, gure pitxerran formiegaz, ur gisa edo kitxi hau erunalko dabe, eta horren arabera be bizi gisa edo kitxi hau dabe. Baina beste batzuk indartsuak izango dire. Orduen horregaz jokatu behar da, batalde orekatu bet sortzeko esango dugu, eta holan ibilko gara sortze prozesu horretan, ez? Hasikerako pauso horretan. Zerbait irutzen zait, forma ematetik eta hortik ez da horrek ateratzea, eta hori ez, ontziekin ura ematea eta nahiko mekanika edo originala dela, ez dakit, ez zaitu kurritzen olako zerbait ikusi izana? Nik nire ekartzen dozt oso burura, baina ez da bideojoku bat, da Klaiorama, ez dakit ezagutzen dozuen. Azkenean da joko bat, jolas bat, eta da plastilinakin sortzea zeure monstro ero pertsonaia, eta gero sortzen dozunan arabera, dauzkazu ezaugarriak, hanka asko baldin baduzka, abiadura gehiago, begi asko, ematen dutzu, hainbat abantaia, magiak eta olako gauzak, ez? Eta gero jolasten dozu papelian. Eta papelian jolasten dagozu, eta irabazten dabenak dauka aukera, gero bestiak suntzitzeko, eta hola, bilatzen baldin baduzu internetetik arauak eta badare. Baina oso berezia da, batez ere igual gaztenekin probatzeko, baina oso divertigarria da baita probatzeko helduen artean. Eta oso kurioso da, eta azkenean kontzeptualki berdina da, ez? Gertatzen dena da bideojoko eginda, eta modelatzean kontu hori digitala izatea, baina Posible izango litzateke hori inspirazio iturri izatea, ze azken finean Double Flynek antolatzen duen Amnesia Fortnite, ez Fortnite nire joko ezela, baizik eta Fort gaua, Night. Deitutako Barnet Game bat ekimenean sortutako jolas bat da, beraz ezin dugu esan
Damian esan dezun horretan Bai, dago. bai, begiratzen baduzu, Clayorama, Clay da bustin azkenean, Mhm. ez? Bai, CLAY-a, gidoia O, gidoia rama, hori bilatzen baldin baduzu, dago publikatuta 1987ko zela da, txosten ofizial bat, gida Eskuliburu ofizial bat bat dago, edo. bai, eskuliburu ofizial bat, baina daukazue, berrituta eta hori 1000 aldiz, eta bistazo bajo, ero YouTubeen begiratu, eta oso berezia da, benetan. Ba, jolas polita irutzen zait Mhm. family Mhm. jolas horretarako, multiplayera. Mhm. Pixka goratzen dit, eta ez dakit, Xboxek jolasa erabili ez dakila, ala, konpetitzeko pixka zeakin. Nintendoren Splatoonekin. Zean ere, ez da mekanika berdina, baina lauren aurka edo uste diala betere partida multijokalariak, ane txipiroia tintarekin dia, zerbait atsegina, ez dana violentoa per se, borrokak, hortaz politana. Hori bai, esan dugun bezala, eta esaten nahi ganaz aurreko bi jolasetan bezala. Jolas hau ez da soilik Xbox eta PC-ra mugatuko, zezken finean. PlayStation bostean ere aterako baita ekin jolas hau. Eta gainera, ipin esan dutenez, 2006an aterako da. Ez dute zehaztu esaktuki urtean zehar noiz ertengo dut, baina aurten atea beharko litzatekela espero dugu. Bai, udaberrirako printzipioz, Ba, beira. Hori da. Iri bentzet, haupa Double Fine, oza, pila guzti jaten estudizo bada, eta solako ideiak euren game jam barruen, ez? Eren estudizioak antolatzen daben game jam baten atati ikargarri irudizat, Ez da lehenengo bidera ganera, Costume Quest adibidez, edo Stacked, nahiko joku mitikoa dizela Double Fine barruen, olako, ez? Game jam batzutan be jaio ziren. Osako, oso ondo dau Xboxen aldetik bentzet, bat Double Fine moti askatasun hau proiektu txikizauek hartun eta euren ideiak lantzeko, euren erokerizek prestetako. Osak, jarraitu inberko da, ganera multijokalari kutsu honegaz ben ikustot, jente nahiko erakartzeko gai izango dizela. Bagare fateiak hori, pitzi crossplay ez da, joko gurutzatu plataforma hartian, eta horregaz, betxete, bombazo txiki bat izan leike. Bai, guztizaz. Eta jolasa polita ematen du, eta nik uste Xboxei olako zerbait falta zitzaiola, egia esan. Ba, bueno, direkto honekin amaitzeko, nik jende asko espero zeuna, ni bintzat gehien espero nuen jolasa aurkeztu zuten, Forza Horizon 6-a, da bagenekiun Japoniara zioala. Baina, bueno, maiatzaren eretzian estrenatu gau da. Egia zen horrelako jolas bat anuntziatzeko denbora oso gutxi dutzen zait, baina, bueno, seguru nago ondo aterako dala jolasa. PC eta Xbox Seriesetan aterako da lehenengo gunetik, maiatzaren emedetzean, baina PlayStation bostiaren kasuan beranduago etorriko da, hori bai, agindu dutenez, 2006a amaitu aurretik disfrutatu izango dutela Sonyko plataformako jokalariek. Zanetan bezala, Japonian kokatzen da, egia esan bizualki espektakularra da, gainera agindu digute orain arteko Forza Horizon guztietatik mapa handiena izango dela, Tokio hiriburua bera bertan izango dela, gutxienez, hiri bezala, ikusi arkoaz Tokio ze puntutaraino estenditzen duten, ze hiri oso handia da, eta ero baita ere, espero da beste zenbait kokaleku nahiko Japoniako esanguratzua pasatzea ez, Fujimondo mendia, zumendia askotan ikusten da fondoan, ez dakigu nik uste egingo zutela Fujira igotzeko eraren bat, polita izango litzakela, baina geroago ikusten ditugu hainbat ondartza, ez dakite Hokkaido inguruetara izan ezken. Leku eta gartzen dana, da justo Hokkaidoko mugan, bai dago leku betorra, Omoritik eta nahiko ezagune da zelako, edurrek ez zelan astaltzen da benana, da zelako paretak etxen dizen hor, edurrenak. Eta gero galderantza bebadoaz, adibidez. Baina ez dakitz Japonia oso hartuko da ben, edo, bueno, betiko lez ez, Forza Horizonetan nahiko eskala txiki zen ikusten dugu lekuek, batez behir guruek, ez? Ia Tokio ben oraino, ze puntuta daño hartzen da ben. Seguratu da adibidez, laugarrenan Edimburgo oso txikitzu esan, espanek gutxin askorik, adibidez, erdiguni esan eta gitxi gehiago. Orduen ia zelan eskaletan da benoengoan, Japonia. Baina oso txurona orokorrean, zentsu horretan,
topera. Bai, eta, bueno, baita ere, bosgarrengoan falta zena, Mexikon garatzen zena, urtaroak ere itzulera etorko dira, diz esan duzun bezala, Edimburgo Eskozian zeanak bazeuzkan urtaroak, eta mapa asko aldatzen zen. Neguan elurra aurkitzen zenun, udazkenean ostoak erorita eta zuaitzak oso naranja kolorean, eta ero udan oso ezberdina. Tokio nik uste dut horrek asko afektatuko dula, ikusi beharko da, esan dizun bezala ez, elurrezko horma hoietan nola afektatzen du, ze hor bai mapari aldaketa oso handi bat etorri zaioke, baina... Eta barkatu aritz. Eta zela aldatzen di urtaroak, ez dakizun antzako Forza Horizonen? Denboran Zeren- zehar aldatzen dira. Ustet, Zas- geizkiz banago, zehakoan bentsat, Ingelaterkoa zenean, egun batzuk edo, ez da, astebete edo bi aste egoten zinean urtaro batean, multiplayerrean bentsat, Eta ero aldatu egiten zen. Jokoko asteak edo bizitza errealekoak. Bizitza realekoak zian. Gero, single playerrean, ja, igual bestera batera aldatzen zen. Eta han ez dakit esaten ze eskala denboraletan aldatzen zen. Baina bentsat multiplayerren esango nukela, halako denboraldia bezala zaudela, eta aldatzen juten zala. Buruz gogoratzen ez, Eta, bueno, beti bezala, gidariak halako jarraipen bat izango du. Nik uste eta bostean pixkat etzegola oso ondo, ze jolazauen grazia da kotxe sinpleetatik hasi, kaleko gure kaleetan aurkitzen ditun kotxetatik, eta maitzea betikoa, ez? Kotxe hiperdeportiboekin lasterketak egiten. Forza Horizon bostean hori galtzen zen, ze goratzen naiz jolasaren oso hasieratik jadamaten zizuela auto batzuk oso azkarrak zianak eta kasi endgamekoak zianak, hortaz. Baina bestetan, hirugarrenan da laugarrenan behantzeran, orokorrian. Nahiko potente haste zinen uste nik. Eta garrasitik entziotxo, nik gura betik hasi, da pizkanaka, gorantza joan. Bai, niri bentsat ilusio horri emango zuztan, ez dakit, ez? Bentsat peluzera jolasteko gogua. Bai. Bukaratik azten malden basa. Bai. Nigo horatzen ez lander, ez dakite, aurrekotan igual izan ezke, baina Forza Horizon bostean oso exageratua zala, ze ematen zizuten kotxeat oso ona zala, eta ja, beheko guztiak ez zaukaten zentzurik ibiltzea. Pena bat. Baina, bueno, ematen du hortaz konturatu dela, eta hori konpontzera atozela. Eta ero beste berrikuntza bat sartuko dutena, eta nire oso interesantea irutzen zait, Japoniako ingurutze honetan kokatzea, autotopaketan kultura hori sartzea, Japonen oso ohikoa dana. Hor erakutsi dituzte hainbat toki izangoratzen diela, bat da justu Tokio kanpoan dagoen alako parkin handi bat, bizitza realan autotopaketak egiten diana. Eta, bueno, ematen du partida onlinean juntatu alko zehala bai zure lagunekin, edo baita ere online dabilen besteekin, eta hor, topaketak egin, eta ero hortik igual, karrera gazi, edo mila gauza egiteko aukera. Bai, gero aipatzen da guai dau, horretaz aparte, izango dela bai, bestien kotxeik ikusteko, kopiak erosteko edo diseinu ekartzeko lekuen. Hori honiko gehiago guztiat, ez? Zegiza Horizonen beti izan dela, ez? Multijokalari bideratute, errepideen topatan gendu zen, beste jokalari batzun kontra itxeko aukeri eukitzen gendun. Baingoan beste aspektu sozial bat emote dutxi, alde batetik ez dela oso guztokoan inditzatako, baina bestetik interesgarri dutxite hori, ez da? Diseinuek eta ben nahiko pizuki da bela beti, beste jokalari zen kotxien, ez? Koloriek edo pegatinak eta bestelakoak hartzie eta zure kotxera gehitzie, baina oin hori ingo dugu beste modu batera autotopaketa honekaz, ez? Bertan momentu ikusi, joa guzti ate, orduen ordainu itxiot, jokuko monetiagaz, eta nire kotxera gehitziot. Orduen, olako guzatxuk guai egongo dira. Esperoet, lander, osa desatete, bikaina irutzen zait topaketa hauena sartzea, baina menu bat ere egotea ze. Diseinu bat ez disfrutatu izatea pertsona hori justu etzizulako tokatu topaketa batean litzake. Baina ondo da topaketetatik hori momentuan ikustea, konpartitzea eta aspektu sozial hori lantzeaz. Nik uste Forzak multiplayerretik hori landu izaketelako ondo. Pero, aipatzeko tontakeria, baina Forza bestetan ez da nagon hor ikusi da momentu baten kotxeak, drift eitea asko bultzatzen dute, eta halako pneumatikoek desgaste bat izan dezaketela, ez dakit gero aldatu beharko dian, ordaindu beharko zuen joko kredituekin, eta bar, baina hori iren ikustet desgaste eta hori zerbait berrikuntza dala
Horizon sagan bentsat, beraz, bueno, ondo egon daiteke. Falta goletzak eta bueno, ez dakit, polita niretzat, baina igual jendeatzkontzat oso tedioso izango litzakena, gasolina gastatzea eta errepostatu beharra izatea. Gaina dirua ordainduz. Diru gutxi, obviamente, ez da identzia izan, baina mekanika hori gustatuko litzeake, baina oso partikularra bakit, zenbait jende nazka ingo litzatekela mekanika horrekin. Simulazionista bazalako, baina... Bai, hori bai. Egia da. Ba, itxura politxe, Forza Bai. Horizon 6 honek, esan dugun moduen maiatzaren 19 helduko da PC-ra da Xbox Series-etara, eta berandu hau, 2026 urti bukatu berretik PlayStation 5-en ikusko dugu. Osa que, a ver, nik uste dut, naiz eta oso saga politxe zen buelta bat emoteko garaize dela, bai? Apurret estanketa geratu dela, geldi geratu dela. Osa que Japoniako atalonegaz hobetzen doa zen. Bai, ados nago, Lander. Azkenean nibe igualen naiz oso salia, Forza Horizonena, ez? Ni asko sarkabeagoa izan naiz beti. Baina justo honetan, ez? Ba, izatea Japonia paisajeak ia ze puntutaraino, ez? Berdintzen dituen, o esan dute realitatera gerturatzen dan, eta hola manejatu izatea, eta gainera eukitzen baldin badago, ez? Progresio hori komentatu duguna eta implementatuta, ba, benetan pixkat deitzen doztan jokua izango zen. Así que ikusi dugun. Normalen, nahiz eta autosaleaz izan, jolazpa oso egokia da, porque oso divertidua da. Nik uste, arkade lasterketetan jolasik onena dela, eta historiako onenetakoen artean haula. Egia da, hori, bostean ibili nitzala, bere hasieran, eta ez joan asko engantzatu. Baina, bueno, ikusiko dugu. Nik uste jarraipenan hori zaintzitoketan jakila, Txapagitzi hau jaialdi segaz, esemon horren beste auto, esemon horren beste ruleta autoak lortzeko dana, denbora guztien joku egeratzen. Eta mon erronkak, lasterketak, pizkanaka hobetzen joati, Gran Turismoen estilora, ez? Nik uste hori dela, Horizonek bierda bena ontsu momentu. Bueno, ruletaren Gran Turismoen bada eta koñazo da. Bai, hori kendu beharra da. Ez que, denbora guztien emon, ez? Osa, itxini lortzen, itxini gauzak irabazten, eta segon, denbora guztien ez, gatsa bat izango balditz moduen kotxeko paritzen. Guztiz oso. Bueno, Japonian egon gara, da Japonian jarraitzen dugu, urrengo albiztiegaz. Ze, Dragoi Bolak bere 40. urte hurrena ospatu da asteburu honetan. Genkida Matsuri jaialdi antolatu du Toei Animationek asteburu honetan. Eta, bueno, bertan, iragarpen desberdinen artien, Akira Toriyama mangakak sortutako unibertsoan kirotzen dan bideojoku barrize ezagutxera mondabe. Dragon Ball Age 1000, ez? 1000. urtea, deitzen da proiektu bera, ez da izango behin betiko izena, maioran aurkeztu dabe. Eta beti bezala, Bandai Namco enpresia arduratuko da garapenaz. Bideo nahiko motza erakutsi dabe, jokagarritasunik erakutsi barik, animazioa izan da bakarrik. Eta bertan, protagonista Barribe eta Gerillaku, printzipioz, agertuko da, Son Goku, Vegeta konpainia agertuko direla suposatzen dugu. Baina Toriyamak berak zendu aurretik diseinatu dabe neban protagonista Barribet ikusko dugu bertan. Capsule Corporation taldeko langile izango dela moten dugu, Saiyaman handizen kolore eskemideko. Eta itxura batien, hau da berezize, gizakize dela moten dugu, baina Super Saiya bihurtzeko almena ukiko dabela erakusten dabe bidizoan. Bidizoa ikusitze, ulertzen dena gaitzik, Dragoi Bolako eroizen eta bilauen almenak erabiltzeko gai izango da. Momentu baten horragari da, pertsonaia nagusi Dragoi Bolakoak, eta hortik Son Goku aukeratzen dabela ulertu lehike Super Saiyan bilakatzeko. Orduen, klaro, inguruen jaztabaidatxo hasi da, bideojokuen generoa eta mekanikak aipatu gabe itxi da bezalako egileek. Ze, bueno, izenak adierazten modure, Dragoi Bolaren 1000. urtien kokatzen da jokue, edo hori uste dugu bentset. Eta, egize da, normalen Dragoi Bolan jokuetatik kanpo ez da horren beste jarraitzu bere kronologize, ez da horren beste jarraitzu ez, ze urtetan kokatzen da. Baina, Dragon Ball Online aspaldiko MMORPG jokue, aro berien kokatzen zen, 1000. urte horretan kokatzen zen. Orduen, jokue itxitxe dauelez, eta aspaldi bere arrakastatxu eukiban, txikize baina sale taldetxu eukiban atzetik, igual izan lehike proiektu barri hau MMORPG edo mitzet RPG barri bet baizeti ez, holako zozere bidire komentetan saliek.
Horretaz aparte, bigarren aukera nagusi ze, barriro, borroka joku beti izetina da. Eta kasu honetan, esan izango harritzekoa, Xenoverse sagan hirugarren atala izetie. Xenoverse da, zalantzari parik, Travegolan bideojokuen artien arrakastatxuna. Ez igual onena edo maitatuena, baina ekonomikoki behintzet, Bandai Namcori diru gehien emondotxena izin da zalantzari parik. Bere eundaka, dozenaka DLC pertsonaia eduki gehigarri, konstantikaz, ondino jarraitzen dabe, bigarrena elikatzen. Eta, haudan azan da, egize da Dragon Ball H-1000 dan oen inoiztu gure ikusi mugimenduen, ez dakik zelako dan, baina laster ikusko dugu mugimenduen aurkezpen ofiziala apirilaren 19 zen izango dela aipatu dabe, Dragon Ball Games Battle Hour 2026 ekimenaren aterpien. Dinonez, garapena bera, oin dela 7 urte abiatu ebien Bandai Namco barruen, eta bukatzeko asmoa da 2027ko, datorren urtien estreneko dela, esaten dabe, prentsa hogarrien, plataformak eurek zehaztu barik. Orduen, ia zelan datorren Dragon Ballan bideojoku barri hau. Informazio gutxi eta espekulazio asko dongo dala, ez? Guztiz. Nahiko data berez izen da ganera, ez? 40. urte hurrena eta olako joku berezitxu bet iragartzi, azkenien jentie astoratu ina. Bai, ez da egite, ni jokoan aldetik, niri pertsonai hori etxat bape guztau. Pertsonalki. Ez, nitzako toriaman azken urtitako diseinuek, orokorrien ez dire oso onak izan. Bai, eta gero nola digitalera... Bai. Nire ustez beti asko galdu daben marraskilari bat izan da. Eskuzko marraskiak brutalak die, ikusten baduzu bertan lehengo, ez, da goi bola lehengo hori, josatu ze mimo, itzalak, detaiak, ze politxa dan, eta azkenean, azkenengoak, ez die. Eta alatabe, ez, beti gustatzegat historizia jarritzea, eta lotzia, eta txukun egin dagoen bitartean, ikusten dozu, ez, eta bentsate jarraitu egiten dozu, ez, hildoa, baina, ia pertsona hori jatera bape gustau, ez dela eser esan. Gero, kuriosidade pixkaten mundu, ez, jakitzea zer izango dan, ez, beste guztia, animeari buruzko guztia. Eta jokuen, eskezin dut asko esan, egia esan ez dutelako asko jolastu, ez, azkenean MMO kontu hori ez neban oso ondo ulertzen, Goi Bolan unibertsuan, probatu neban eta, gero funtzionatzen dau egin baten, eta orduan, zentzu eukiko dau, eta gero borroka jokoa, Fighters ez dauka zain, baina, karo, dedikaten viajatu. Beti gustatzen gat, esaten dut, ostia, da ez, borroka jokotarako oso egokia dan frankizia bada, baina naiz animatu oraindik. Ez dakit, nik uste dut zu Fighters era bai lizinala bastante, ez, Nander? Ni asko ditzen da asko guztia eta. Goro noizi penien bota de partidaren batu beste. Hori da, baina, ez dakit, nora joango da, ikusiko dugu, egia esan hori, igual izango da Toriyama berakin zabalako eta horri heltzea nahi dut, gero azkenean, MMO batera baldin badoia be, ez dakize puntutaren eukiko den garrantzia pertsonaiak berak, ikusiko dugu. Ikusko dugu, Auskalo ezer izango da, borroka joku bet edo MMORPG bat. Egize da, Dragon Ball Onlineen beran historizoa nahiko bereziz ezala, bentzet jokuena aldetik indaben geusarik berezizena da politxenetariko, hori, 1000 urte berandu kokatzen da, protagonista da pertsonaia originalen historizoa ja horreke hile dauz, platikoki danak, baina, jarraitzu itxesan, eta nahiko gauza politxek eitzen bazen, baina ia horreri heltzi ebadan asmoa, edo guztiz alboratu, Auskalo ikusko dugu. Horretaz aparte, gauza gehiago gondire bai, 40. urte hurrenan ospakizun honetan, Dragon Ball Sparking Zero, dala 2008 estrenesan, budukaiten kaitxi lau, elikatzen jarraitzuko da bela esan dabe, alde batetik, ordainpeko DLC ikusko dugu urte bukaera erantza, borrokalari ze kokalekuek eta jantxizek eitzute, adibidez, Piccolo Daimao, sarantxikin aitze, Super Amazazpi Androidie, Bardock Super Saiya, Son Gohan Aitona, hainbat ageri dior labur-labur. Eta bestalde, doako modalitate edo DLC-ek beha aipatzen dabez. Mission 100, deitzen dan, alako erronka modalitate bat gehitzuko dabe gaur, debalde. Eta udaberri aldera, survival izeneko biziraupen modu bet bez hartuko dabe. Osea, egizea Sparking Zero bestala hasikerako hype horren ostien nahiko ondoratu zala, baina, bentzet ikusten da, oinoko elikatzen jarraitzeko asmo hori badekiela, osea, postekoa. Eta bukatzeko, bideojoko baino gehiago gondirez lan, 40. urte hurren honetan. Labur-labur aipatzi harren, 40. urte hurrena montzeko bideo berezitxu preste dabe. Aipatzeko da Hans Zimmer
musikagile ezagunek jarri ditxola musiki, Eta, bueno, bertan, bi anime barri edo erdi barri ikusi dugu, alde batetik Dragon Ball Superren jarraipena, mangan berez aspaldi ikusi gendune, The Galactic Patrol sagi egaz jarraitzuko dabe, eta bestetik, Jainkoen Bataila filmie barriro berregingo dabe, animen bigarren ez, Dragon Ball Super Virus izenagaz. Osea, bueno, hor gustatxu badauz, hainbat iragarpen egon dire, eta Dragon Ballan saliek badekie zer ikusi 40. urteurrena ospatzeko. Zergatik da aldaketa? Osea, zergatik nahi da berriz egite hori? Esan dabe? Ez dakitze egiz izan, egiz da, niri filmi berez oso ondo dagoela usteot, baina gero animien, Dragon Ball Superren hazikiri egortik barriro berregitzen bien filmie, eta kritika asko jaso bazan, animazio aldetik, oso eskas hotzan orokorrien, eta suposatzet igual hori konpontzi edala bururete helburue. Baina batez ere animazioan kontua? Suposatxe bai, ez bai. Vale. Bai, zalantza neukan. Fotuzte historizo askorik aldatuko da, ez animazioa izango da. Oso, ondo. Alata hori komentatzia, Sparkling Zero 100 eurotan dago, Steamen. Deskontua dauka, baina. Baina, diseño berezirin bate izango da, ez? Ja, igual, bai. Hori Zero, Deluxe eta Ultimate eta ez dakize, baina, hostia, baina normala ez dute topago, ez da? Vale. Oso, ondo. A ber, nire badukate kuriosidadia, daima onjokan ez dut ikusi, o daima esan, zera esan? Hori da, daima, bai. Hori da. Ez dut ikusi eta ikusiko dugu, ze moduz. Eta, bueno, esan dugu ez, albiste batzuk ona ziela, beste batzuk esain onak, eta beste batzuk oso txarrak, zuzenian. Ondoan kasu honetan, albiste penagarri bat emango dugu, eta da Ubisoftek berregituratze handi bat egin dabela, eta badarela kaleratziak, ezestapenak, eta berandutzeak aditzera eman dituala. Ez usteko eta pena hondixena, niretzat bentza pertsonalki, Prince of Persian Sands of Time remakea bertan berak geratzen dela. Eta, nahiko harrigarria pentsatzen dugu guretzat, ze komentatu izan dugun bezala, zurrumurruak esate zeben kaleratzia zegoala, Azkenean urte batzu garapenean doian joku bazan. Eta, emate zeban, hori Shadow Drop bat, oslako ustekabeko argitalpen bat egongo otezan. Eta, azkenean emoten da, bertan berala badabela. Eta indabe deklarazio bat, zela da, zela esan da, argitalpen bat. Prentza ohar bat. Prentza ohar bat, hori da. Eta urtarriaren 16an estreinatzeko asmoakin omen zeuan, baina esaten da benez prentza ohar horretan, etzeban betetzen Ubisoftek espero zitsuan zela minimoak edo. Eta berandutu enbia zebela, eta azkenean erabaki zeben bertan bera hostia. Eta benetan tristia da, azkenean hori 2020an iragarri izan, berregitia, 2021an argitaratzeko asmoakin, Ubisoft Bombay eta Ubisoft Prune taldiek hasi zeben garapena, baina jendia itxuridanez etxakon guztau hori, eta beranduetein zeben. Eta orduan Ubisoft Montrealek hartu zeban honen lidergua, eta azkenean ikusten duzu, bertan bera geratu dela, eta jode, azkenean remake bat da, esatu dutena da. Da joku bat, funtzionau zebana bere garaian, remake bat egin behar zinuan, egia da, ez dala berdina, remake baten, eta azken aldean ikusi ditugun adibide batzuk onak di, bestakit Final Fantasy ikusten da aldaketa askokin, baina gauza txukunak egiten da biztela, egileike gaizki, baina Jose puntutaraino egin zenke gaizki, hainbeste urte, 3-4 urte garapenean egon da gero, eta iaia irtetzeko egoteko, bertan bera lagatzeko. Ja, egindako lan guzti hori. Hau da, zu jada gaztu bat egin daugazu jolas horretan, are gehiago gainera urtarriak 16an, azira batean, gero martxoratzeatuta, baina inbertzio gehienan daukazu. Kantzelatzeak 0 diru karriko dizu, eta gutxenez, naiz eta egora honean ez egon. 10 eurotan etara, teo. Hori da, kantera gutxenez gastuak kubritzeko. Etara 10 eurotan, eta jendia ez da kejatuko. Jendia, gainera ze da, daukuzula kistonetako orea eta estatusa eta fama ona, ez? Ubisoft za, tio. Etara, 10 eurotan, erosteko aldabenak, erosten dabenak, esango dau,
ba, ondo dago, ero gaizki dago, ero berdina da, baina pixkatu betuta grafikoki, edo aldatu da edo ja gustau, baina tira, 10 euro pago ditut, eta listo. Eta daukat Bai. beste Prince of Persia bat. Jo, eske Ganera, marketingeroen alde da, bez? Oinartien ez da bezer erakutsi joku, no? Osa, berez, bertxino barri honen irudirik ez dugu ikusi. Filtre ziren, gozatxo batzuk ondela gazte bete pare bat. Baina, berez ez diregon marketing kampaina egiten, orduen albien egin ez da. Bitxu, hau gola presetan, baina esango da joku txiki bet. Naiz eta hauren asmoa zizen hori azikera batetik. Eta orduen salduko dugu merke, listo. Eta holan jentie, posik eratzen da. Eta igual jendia bezaten da, jo, da Prince of Persia gustau itxejat, erosiko dut eukitzeko. Eta erosiko dut merke dagolako. Eta igual egiten da salmenta batzuk eta bentsat berreskuratzen da diruan zati bat. Eta gero jokalaria posik, batzuk, beste batzuk berdin, eta erak irabazten, bai, pixkat. Egize da igual, ez da bela gure izen aurrekaririk esarri, ez da? Esan ez, bitxu, gai gara joku erdi antibet merke kaleratzeko, orduen, segatxik ez bestik, ez? Bai, baina hori bai dela kutria, benetan. Bai. Bueno, hori, niri bentsate pena hundixena mondoztana, eta ez da alboratutako bideojoko bakarra izan, zen beste 5 proiektu ez estatu ditue frantzesek, eta iragarri gabeko titulua ziren. 4 plataforma nagusirentzat eta azkena mugikorretarako joku bat. Ez dakit, badakizuen, honei buruzko titulei buruzko ezer, baina hor geratzen dira, bentsat hor badago, ez? Ez badago jakitzen dizenak, igual ez gaitxu hainbeste atxekabetuko. Ja. Hor zentzotan, hori. Biziri jarraitzen da ben eta era joaten baldin baga, Beyond Good and Evil B, moten dago horietako badala, ez? Insider batek... Insider Gaming agerkaritik. Hori da, nintzako harrigarri zena, Beyond Good and Evil biziri jarraitzi, horren beste urtez, horre limbo baten emonostien, zuzendarizegaz, arazoakaz, ez dakitz, eta honeko niko biziri jarraitzi, flipanti da, Biziri bai, baina ikusi harko ez, ote da un koman, esan dezunan handar. Beste mora amakik, ja, itxura dauka, apustuen berkoan bost proiektu egiten ez batzun Insider Gaming izan, bost proiektu egiten ez ez da bai. Beyond Good and Evil B-a horre esango nuntzi jula. Argita garbi, bai. Zenba jende dago lanian benetan hortan, gaur egun, ez? Hori izango esan kontua. Auskalo. Bate jakin. Bai. Bueno, iragarri gabeko Assassin's Creed Black Flag resinked bat berregitiakin jarraitzen omen dabe, baina geroratzeko erabakixa hartuta. Eta, antza danez, une honetan 7 bideojoko handi dauzke eskuartean, hortatik 4 IP edo frankizia guztiz berrixa die, horre suposatzen da benekin, hastia me komentatzen nion olako zerbait, eta March of Giants proiektua be horren barne dago. Hori bai, danak be berandututa. Bai, moten dugu gauzak lasai hartzeko asmo hori badekila Ubisoften. Uste zute, Ubisoftek berak hartu erabaki bat izan dela, edo atzetik etorri zaiela enpresa txinatarra nola da. Tencent. Tencent etorri zaiela eta esan diatela, gazteak. Hau, zerbait aldatu erra dau, ze azken urtetako debaklea ikusita ezin dugu berdin jarraitu. Egon leike horren kontu bat, azkenean Landerreke albiztian komentatzen daben bezala, ez? Badago interes bat, ontxe komentatuko dugu. Azkenean, badator berrantolaketa handi bat, Ubisoft osatzen daben estudio nagusixen dagokizonez, eta, justo horitzuk esan duzu kontuan, ez? 5 talde nagusitzan banatzeko asmoa dago, sormen etxeak deitzuko dutze, Ubisoftetik, eta ematen dabenez, etxe bakoitza, bideojokoen genero edo ikuspegi bat hartuko da bere baitzan. Eta, justo lehenengoa, da Tencent konglomeratu txinatarrekin batera, iaz eratu zeben aspitaldia, izango zela Vantage Studiosena, eta enpresaren frankizia ezagunenak hartzen ditu, ez potentienak esango duguna, Assassin's Creed, Rainbow Six eta Far Cry jokuak dauzkanak. Eta izan leike, ez bakarrik Tencentek esatia lasai hartu ondoin biadi gauzak, ero esatia, ez? Hemen dago nere Vantage, hemen dare gauza guapuak, eta gero beste dana lagako dugu aparte, azkenean beste bigarren taldia izango zan tiro joko lehiak horren ero kooperatibuena, Ghost Recon, Splinter Cell, Division, eta hirugarrena esperientzia zirraragarriak, ez? Brawlhalla, The Crew, Raiders Republic, For Honor, Skull and Bones, olako frankiziekin,
Gero, laugarren talde bat, aventura narratibuekin, gero, ez diedanak igual narratibuak, baina Rayman, Prince of Persia, Anno, Might and Magic eta Beyond Good and Evil, aipatzen die baita horren artean, eta gero azkenengoa izango zen Just Dance edo mugikorretako jokuak, ez? Kasualak, gero familiei bideratutakoak. Eta, esan behar da hori, langileentzat kriston aldaketak datozela, telelana alboratzeko erabakia iragarri dabe, eta bulegotara bueltatzeko. Eta, zuk justo komentatzen zinuen, zein da estrategiarena, ikusiko dugu, egia da, Landerren artikuluaren arabera, 300 milioi eta pikuko irabaziak euki dituela Ubisoftek, ala eta be, eta ematen da bena da, ia bantaitxi ez, Tencentekin batera daukan, buke insignia horri, zela da, importantzia, garrantzi gehiago emoteko asmoa esote dagon, eta beste guztia poliki atzian lagatzeko asmoa ez, azkenean funtzionatzen da bena hartu, horri dirua etara, eta beste guztia izten joan, ez dakigu. Bai, bandatxena oso kasu berezizia da, ze Ubisoften parte da, baina kanpoan dau. Orduen, klaro, nik uste otekila nahiko bide erreza dinuzuna hitzeko, ez? Beste talde honek ez da funtzionetan, bueno, desagartu itzen dire. Edo Ubisoft itxitzen dugu, eta Tencentek badeko Vantage Studios, eta esekutiboak horradoaz esango dugu, ez? Orduen, nik uste nahiko garai iunek, ez? Pein da barrera ipatu dugu Ubisoftentzat, baina mugimendu honegaz niri beldur asko mote uste, ez? Hemen mundu osoko talde piloa dauz, langile asko, eta pentsen aiot, komente gendunen moduen pasan hastien kaleratxiek jarraitxungo da bela, Bai, honek nire ustez ipintzen dau, eta ez dakit, igual kiston pari da, baina ipintzen dau talde handiak egiten AAA jokuak bakarrik, hau da, sartzen inbertsio guztia lau ipetan, asko jota, ez, handienak, eta gero joku txikiak indien esku guztia, ez? Eta orduan, tarteko guztia desagertzen bezala doia, ez? Ez dakit, enpresa handiak ez dara egiten joku txikitsuak, ero mimatutako esperientziak, ero olako gauza, ez? Bereziak, esperimentuak, olako gauzak, galtzen die pixkat. Erdiko guzti hori oso txukuna izaten dana, eta gauza berriak sortzen dituana, ez dakit nun geratzen da, egia da, indiak hartuko dela leku hori, teknologia gero eta eskuragarriagoa da, baina, joder, ez dakit, niri behentzate japentzatzen joa da ona, egia da, gaur egundaren joku guztia, gehiegi diela igual jolasteko, baina, ostras. Bai, ikusten da akzidune kolako proiektu kaboratu gure da bezala, Prince of Persia epaktu izan duguna askotan, The Lost Crown. Izen da, bikoitz bat justuen ize indie bat, Ubisoft barruen, nahiko ondo funtzione deu, izen dan proiektu txikirako, joku pila saldu da bez, balorazio oso lortu da bez, baina erabaki bien taldi desagarraraztia, eta proiektu era erdili geratu zen. Dinuzunin, ostras, si justo inozue proiektu txiki eta politzi bat osora kargarri ze bastuz zuzen olako gehiz hau. Eta gero bai, eukin frankizia handizeko urtero joku potoloak ataten, baina tartien, beste joku txiki batzuk, beste publiko baten gana hurbiltzeko oso ondo goleik ez. Baina moten dugu ez tekila interesik horretan. Eta funtzionatzen dutela irakutzi hori da. Hori da txarrena, erakutsi zute funtzionatzen zuela, baina beste maila baten, baina funtzionatzen dut. Eta saldu egin dau, eta jaso da ben etekina izan da handiagoa, ez, kostatu dana baino, eta azkenean hori kontribuitzen da, saiagoa mantentzeko, saiagoa kontrolatzeko, saiagoa, eskiztakit, baina hori da azkenean, esaten dut, sortu dozu, horrek emotu dutu prestigioa. Eta ez beste betikoa egiteak eta saltziak. Nire ustez prestigioa emoten da olako gauza txikiak. Baina, bueno, erak ikusiko da. Guztiz. Da nik uratez, Ubisoft ibildanin holan, olako joku txikizia bekeitzen, denukitzen man beste marka bat oinesteko gogoan, Ubisoft Originals eta izan zen. Justo horretara bideratzen zena, ez? Alako joku txikizia bekeitzen, Raymanen azkena datoztez burure, Child of Light eta alako jokutxuek oso interesgarzik, oso politzek, nahiko berezizek, baina hori da nahi alboratu dabe, eta interesadekina, betxete akziodunek dire, laukoitzek horrek, komatxo hartien, horrek aratzie, eta eduki, zerbitzu moduko jokuek izetie, da pein da barriro teleziek saltzen ibiltzi. Hori da intereseko aurrena, listo. Orduan, ni bentsete eno horregaz bat, osak, agur Ubisoft eta beste batera arte, beste barik. Bai.
Nik uste dut, hola labako dugula momentu Ubisoftekin, joango ga ikusten abeza gertatzen dan, eta nahi baldin badozu, askar albiste laburren bat? Bai, ni hatzi baiz, justo lehenengoan nahiko potentia eta nahiko garrantzitsue, batez be, Nintendon salientzat. Nintendo Super Mario Bros. Wonderren pertsino edo espantzino barri zen dati emon deu, Nintendo Switch B Edition eta Meetup in Bellable Park izenagaz, martxoaren 26-en estreneko da. Eta hortaz aparte, ja ikusi gendu neon dela hilabete batzuk zerkarriko daben, baina zetasun gehiagogaz erakutsi dabe. Gaur egungo kontsolako jokalari bakarrik jasoko daben ordainpeko espantzino bat izango da. Halko da erosi edo Switch birako jatorrizko edizio fisiko bategaz, edo bestela, Wonder originala, Switch originalan erositzedekinak, Switch birako barretxasune jasotzeko hobekuntza txartel digital bat erosi aldabe murriztutako presizoan. Berretxasun asko gazdator egunetatutako bertsino hau, eduki gehizenak Bellable Park izeneko gunien topeko duguz, izango diren multijokalarire bideratutako erronkak eta desafioak orokorrien. Gongo diralako bitxoko nagusi, bata izango da tokiko multijokalarizeri zuzen dute gongo dana, eta bestie online jokatzeko edo behintzet GameShare edo aririk gabeko kontsola desberdin artien jokatzeko joko erronkan gela. Lehenengo tokiko multijokalarire zundatuko gune honetan, 4 jokalari bilko dire, erritmo jokuetan txamponak batzen edo bestelako erronkak eitzen, guztire 17 proba gongo dizela aipatzen dabe Nintendotik. Eta joko lehiakorren edo erronken gela horretan, esan dugune aritik gabeko jokora edo online partietara bideratute dagoenien, gehienez 12 lagun egongo dire, aldi berien 6 proba guztiz berri jokatzeko. Ez da horretara mugatuko, espantzino hau, alde batetik iko dugu kanpamentu nagusi ze, bertan toat kapitaini egongo da, desafio desberdinek proposatzen, oinarrizko jokuko mailak hartuko da bezorretarako, eta helburu desberdinek betetan hilko gara, bakarka edo taldien. Nahiko, horiz ez da, bolta bat emongo dutxie, joku originalien ikusi gendu zen maila horreri. Aldi berien, 7 Copa Link maltxurrek bolteko dira, espantzinoan, mapa zier bilatu biherko dugu, joku originaleko mapa zier, eta hauren kontra egin beharko dugu, kanpai lore barri batzuk berreskuratzeko. Edukizigaz jarraitutze, Rosalina bolteko da, pertsonaia jokatzeko pertsonaia barri beteuko dugu, baina interesgarri izango da, beragaz etorko dan Luma izarra. Bi jokalari edo gehiago dabizenien jokatzen Wonderren, batekalko dugu hautatu Luma izarra, hau izango da iesine eta gainerakoari laguntzeko almen hauko dugu, batez be etxaizek araitxute. Orduen, barrio ez, Nintendo beti biltzen da batez be etxeko txikizenak edo igual traketzen adizenak ez, erakartzeko bidien bile, eta hau izango hartareko bat, Lumagaz izango gara hil, besteri laguntzeko aukeriko dugu, eta orduen parte hartzeko aukera hori egongo da Wonderren. Bukatzeko, askorik zehaztu barik, baina indartzaile barri bete egongo dela bebai erakutsi dabe. Bidizio amaieran lore itxurako perretxiko bat agertzen da Mario. Orduen emoten dugu ondino besteko esabatzuk egongo dizela. Osakori, egitze da ordainpeko espantzinoa dela, baina, bentset, oingo honetan eduki asko gazdator, ez Switch biko lehenengo bertzino horren moduen, lehenengo Zelda adibidez, edo beste hainbat jokua zen biena, baino apurbet gehiago ingo da bela moten dugu, osake ia zelan datorren. Wonder berez 2023ko joku izan zen, baina Switch biko bertsio honetan, horiz ez da, betiko, bere izmena hobetuko dabe, gauza teknikoak hobetuko dabez, eta aparte, espantzina hobe ikusko dugu. Espantzio potentea, inondik ere? Bai, egiz izan. Zergatza pila bat. Bai, portetan da bizazken aldi zen, doako eta ordainpeko, DLC honek banatzerakoan. Betxete moten dugu eduki asko gazetorko dela. Eta oso nadia, familiako kontu hori... Kiston idea da, benetan probatzen dozunean, ez dut jode. Bai, holako aukera bat sartzea bakarrik? Bai, nik beti inote Mario Kart 8garrenan, Deluxen, Switcheko bertsioa zela sartu bien aukera bat, nun ezin zaren urten zirukitutik, naiz eta ezin zara jauzi, ezin zara minju ezalakorik, eta horrek zema laguntzen da ben, ez be, minekaz, jolazen da bizenien, eta holan ikesteko edo apurbete jokuen sartzeko, super lagungarrizea, eta holako guzak pila ditzen dauz Nintendok. Eta kaldera bat, kasu hortan, ezin za irten, danak ezin dira irten, ero bakarrik aukeratzen dituzun. Zu aukeratzen duzune, bai. Osa, batek aldu jolaztu normal, eta bestiek laguntza horrekaz. Bitxu.
Bukatzeko, filmien, ez? The Super Mario Galaxy Movie filmaren bigarren trailer ofiziala eskaini duzko asteburu honetan. Ize ustekabien itxi duzkoen Nintendo Direct bat. Eta, bueno, ikusti gure badazue, hor Illuminationen edo Nintendoen YouTube katazi desberdinetan dau trailerra. Eta lehenengoz, Yoshi ikusteko aukeri eduki dugu. Eta zeitxura, Lander? Bueno, lehenengo filmi guztu bai atxun ikustu bigarrena be asko guzteko atxula. Naiz eta Galaxy azpititulu hori eukin, emoten deu joku desberdinetako, Super Mario Bros. 2, 3, World, Odyssey, Galaxy, danatako elementuek batuko da bezala, osake, bueno, apurbete ospakizuna izango da, ez, jaialditzu Mariona, eta apiriaren batien estreneko da zine batan. Ba, oso ondo. Bitxu, Leicester. Bai. Eta Oso bueno, ondo, ni aldetik honegaz, hori da. Badare gauzatxo batzuk hor, geratzen dienak, baina, bueno, datorren astean be, zerbait komentatuko dugu, orduan, lasai eta hori, eskerrik asko, entzuten egon zaten guztia, komentatzen ibilizatenak, eta, bueno, batez be aritzeta Landerri, ez? Beti bezala, zuen presentzia eta informazio guztiagatik. Eta, bueno, nire aldetik ez egeixau, ez? Bai, igual komentetearen txatien tasiok aipatu da bela, ez? Geure iuntzien ilargin kanalien Catherine bideojokoa amatxuko da bela. Hori. Persona sortzaien bideojoko oso berezi bet, osak horretiko duzu ikusten. Nik ez dakit nundik bere garaian lortu neban jokua, pentsatzen dute Humble Bundleen batetik ero, eta beti atentzien gaditxo estan esatenan, zer da, te ikustezu trailerra eta soratzekoa da. Zoratzekoa da, bai. Kuriosidadia baldin badukazue, pertan, ilargiren kanalian. Hori da. Kanal da twitch.tv/ilargi, ez? Eta ustet ilargiren lau zenbakia dala. Eta bestela sartu Gamer Hauntxean, Hori da, eta ikusiko duzue 8:30 dagoela, eta seguramente, esteka bat egongo da, zuzenian sartzeko. Hori da. Horo ondo ibili. Eskerrik asko entzutearen, gurrengoan arte, datorren astin gauz.